Arrasti on danori, ikusten duzuenez gaur Ester ezin da etorri, así que neuk irakurriko da, bale? Bueno, hasiera emango dugu ohiko osoko bilkura, gaurko bilkura. Lehenengo puntue, 2025garreneko otsailaren 26ko ohiko osoko bilkurako aktaren onarpena hala badagokio. Irakurri zuen, dana, ondo, ados? Ados. Bale. Bigarren puntue, 2025eko martxoaren 5eko ohiko osoko bilkurako aktaren onarpena hala badagokio. Irakurri zuen? Bai, danok ados orduan. Bale. Alkatetza dekretuen kontu ematea. Irudiatzu ez, irakurri zuez, baten bat holan apuntetako. Ez? Bale. Laugarren puntua. Lemoako udalaren berdeguneak eta lorezaintza mantentzeko zerbitzuaren kontratua kontratatzeko espedientea onartzea. Bale. Hemen puntuen, lehengo egunean agindu ziren, astelehenean agindu ziren, ia dokumentazio guztie agindu zan, eta, hori. Puntuek, kontratu mota, zerbitzuko kontratu mota da. Irekiera zabala, irizpide, mota premiazkoa da. Kontratuaren balio zenbatetzia guztiz 1.180.000, osea, 1.180.000 eurokoa da. Hori da 4 urterako. Kontratua da urte bi, gero bat, gehi bat, prorroga, bale? Urte bakoitzeko da 295.000 gehi IVA. Guztiz urtean da 356.000 euro. Bale? Hori, erabaki proposamen hau egiten zaio plenoari, lehenengoa, Lemoako udalaren lorezaintza eta berdeguneen mantentze lanak kontratatzeko espedientea onartzea, prozedura irekiaren bidez eta lizitaziorako deialdia egitea. Bigarrena, esleipen prozedura irekitzea eta lizitazio iragarkia kontratatzailearen profilean argitaratzea. Hirugarrena, kontu hartzaileari eta diruzaintzari ebazpen honen berri ematea egoki diren kontabilitate idatxoarrak egin daitezen. Bale? Bozkatuko dugu. Alde. Kontrakoak. Abstentzioa. Azalpenik edo buruzko emon edo zer esan? Nahiko prozesu luzea izan da gure aktaren, bidaltzea, zuen aktaren bidaltzea, eta apur bet, ez dugu ikusten argi, eta horregatik, Bai. Hurrengo puntue, lanpostuen zerrenda LPZ aldatzea. Hau Iñakik azalduko da. Este es el puesto del conserje del colegio, que hacía una labor más de lo que se le había metido en la valoración anterior. Entonces, junto a la mesa de negociación y tal, y la empresa ATES, que fue la que anteriormente hizo la valoración, fijó un poco la puntuación de los nuevos servicios que prestaba. Entonces, esa valoración, pues, la ha subido un poco por las nuevas funciones que realizaba. Le ha subido algunos puntos, claro, esos puntos tienen un valor, pues se traducen en una subida del sueldo, del conserje, y una modificación de la valoración. Vale. Eso es básicamente. Bozkatuko dugu baiezko botoak. Danok orduen aho batez. Seigarren puntue, Bilduren Dalen finantziaketa mozioa. Hau irakurri dugu bozkuen. Bai. Da, Bizkaiko udalen finantziazioari buruz, eta, bost puntutan laburtuko dugu mozioa. Bale? Bata, Lemoako udalak bere herritarrei eman beharreko zerbitzu publiko guztiak bermatu ahal izateko finantza eta diru sarrera nahikoak izan behar dituela aldarrikatzen du. Bigarren puntua, Lemoako udalak adierazten du Bizkaiko Foru Aldundiaren zerga bilketa txikiagoa izateak Bizkaiko lurralde historikoa zerga sistemaren inguruko hausnarketa eskatzen duela eta baita udal finantzazioan izan dezakeen eragin aurre egiteko konpromisoa. Hirugarren puntua,. Bizkaiko Foru Aldundiak jasotzen duen diru zerga itundutatik udal finantzaziora bideratzen duen portzentaia handitzea eskatzea, udalek baliabide ekonomiko handiagoak izateko. Laugarren puntua, Bizkaiko Foru Aldundiari eta Bizkaiko Batzar Nagusiei mozio honen berri ematea. Eta bosgarrena, mozioa Lemoako udalak dituen bitarteko ezberdinen bitartez, jakinarazi herritarrei. Hola. Bai. Bueno, bozkatu egingo dugu. Aldeko botoak, kontrako botoak, abstentzioak, zer ez? Bueno, aquí básicamente nos votamos en contra porque, bueno, ya existe una mesa de financiación municipal que está constituida por ayuntamientos, Eudel y la misma Diputación. Entonces están trabajando en ello y en estos momentos meter una moción, pues no sé, creo que no tiene sentido para nosotros. Me parece que estás condicionando un poco la labor de esa mesa. No, más que condicionar es aportar una valoración desde el propio pueblo, es decir, pensamos bueno, eso, que pensamos una vez de que ellos hagan la valoración, ¿no? Luego, bueno, pero podemos insistir y decir, oye, la administración más cercana al pueblo o a las personas es el municipio, con lo cual, pues probablemente necesiten más financiación para poder llegar a las necesidades más básicas, sobre todo, ¿no? Vale. Bueno, Entonces, son distintas valoraciones, ¿no? Estaremos a tiempo cuando hagan la valoración de ellos. Sí, eso, después de la valoración, igual se le puede dar una vuelta también. Yo creo que ya cuando tengamos la valoración encima de la mesa. Vale, puede ser. Vale. Vale, zazpigarren puntue, Lemoako udalaren 2025eko aurrekontu orokorraren kreditua aldatzeko espedientea onartzea. Kreditu gehigarriaren modalitatea. Hau Iñakik azalduko du. Sí, bueno, aquí hay una modificación de créditos bastante importante. Os comento un poco. En principio está el salario que hemos comentado del conserje, que aumenta en 100 y pico euros al mes, que va a ser 2.100, lo que vamos a meter en la modificación. Limpieza viaria, teníamos en presupuesto 250.000 y vamos a meter 50.000 más, van a ser 300.000 en total. Redacción de proyectos, teníamos 15, nos vamos a quedar cortos, entonces otros 5.000 que van a ser 20.000 en total. Contrato de limpieza de edificios, teníamos 259.000, vamos a meter 40.000 más y va a quedar 299.000. Mantenimiento de jardinería, teníamos presupuestado 249.000 y vamos a modificar 80.000 más, que quedan 329.000. Gastos de notaría, en consecuencia de estas compras que se han hecho y tal, no teníamos presupuestado nada, le vamos a modificar con 5.000 euros. Administración electrónica, teníamos 3.000, vamos a meter 23.000 más. Esto es una empresa que tiene un software de gestión, que parece que es mejor que Bizkaitic, por lo que dicen los técnicos, entonces se va a hacer un contrato con ellos. Medio ambiente, aquí teníamos 59.000 y se van a meter 18.000 más, lo que quedaría 77.150. Esto es la limpieza de los ríos, tanto, son 7,5 kilómetros, tanto en el Ibaizabal como en la Arratia. Pues todo el tema de plásticos, árboles caídos y cosas así. Luego tenemos necesidades deportivas para niños y niñas con discapacidad. Son gente que, bueno, a la hora de hacer deporte, pues sus necesidades son igual mayores que las normales, que tienen difícil el acceso a, por ejemplo, a la compra de una equipación, de unas zapatillas o lo que sea, y una ayuda. Entonces ahí se van a meter 5.000 euros. Coro de Arratia, este año van a grabar un disco, se les suele dar 150 de subvención cuando vienen a cantar y han pedido 500 euros más para la grabación del disco este. Entonces querían 650. Compra de terrenos, tenemos aquí el terreno de Arón famoso, que son 50.000. Semáforo de Peto, a pesar de que está subvencionado, nos toca pagar algo, una parte, teníamos 1.000 consignado y se van a meter 9.000 más, 10.000. Saneamiento de Atuchola, lo mismo, se van a meter 120, teníamos 1.000, 121.000 quedaría el crédito. Gure patioa se va a hacer este año, se va a hacer por fases, se van a hacer dos fases, teníamos 1.000, se van a meter 154, pero que quedaría 155.000. Obras en espacios y edificios públicos. Teníamos 40, se supone que van a ser, por lo que nos dicen los técnicos, algo más, o sea que hemos metido 15.000, nos quedan 150, o sea, perdón, 55.000. Eficacia en edificios y espacios públicos. Esto, más que nada, es el tema del polideportivo, el hacer luces LED y tal. Un poco, pues eso, sostenibilidad, ¿no? Calidad. Teníamos metido 81.000 y se van a meter 34.000 más, con lo que va a quedar 115. Obras en la escuela, las ventanas concretamente, teníamos 15 y se van a meter 49, con lo que va a quedar 64.000 de presupuesto. Murales, se tiene pensado hacer unos murales a la entrada del municipio, tenemos metidos 1.000, se van a meter 49.000, con lo que queda 50.000. Aterpe de las canastas. En las canastas ahí debajo del campo de fútbol, se quiere hacer un aterpe, teníamos consignados 1.000 euros en presupuesto, se van a meter 119, con lo que queda 120. Y tenemos también una subvención para comerciantes que están fuera de la asociación de comerciantes, que tienen necesidades, y parece que había algunas peticiones y se van a meter 5.000 euros. Y esas son las modificaciones. En total dan 831.750. Si me esperáis un segundito, a ver si localizo cómo nos queda el remanente. Vamos a ver aquí. 1.600.000 y pico se me queda, pero bueno. Si no el aparato se nota, ¿no? No controla. Sí, bueno, teníamos un remanente de 2.461.045,38 y le quitamos los 831.750, entonces nos quedaría un remanente de 1.629.295. Y luego también hay un remanente afectado, o sea que va una subvención directa, de 136.675. Pero esa subvención es directa. Lo que hay de remanente son 1.629.295,38 una vez de haber hecho la modificación. Eso es todo. Vale. Bozkatuko dugu, baiezko botoak, ezezkoak, abstentzioak, azalpenik. Pues Iñaki, comentarte un poco lo que hablábamos cuando hicimos los presupuestos. Un montón de partidas de 1.000 euros. En abril habéis hecho una modificación del crédito del 17% del presupuesto inicial, lo cual significa que el presupuesto que se hizo en su momento estaba un poco de aquella manera. Evidentemente votamos abstención porque hay un montón de partidas que son buenas para el pueblo, por lo cual vamos a estar a favor. Pero nos parece que hay que atarlo un poco más. No, el presupuesto estaba bien hecho porque estaba hecho según los ingresos, por eso hemos tenido que echar de remanente, lo demás tendríamos sin tirar de remanente. Pues no, pues estaba sí, bien hecho. El presupuesto. Sin más. Todo eso es equilibrado. Equilibrado, sí, claro. Equilibrado. Cuando lo que queremos hacer no tenemos ingresos, pues cogemos de remanente. Claro, pero no se puede hacer un incremento remanente de 17%, es que algo vas a fallar. Y si no se prevé, y se dice, mira, pues esto es lo que va a ocurrir, pero sin más, otra diferencia de percepciones. Veremos al fin de año a ver lo que hemos recaudado, si es verdad que hemos hecho mal el presupuesto, lo hemos hecho bien. Pues evidentemente ya está mal, porque hay un incremento ahora mismo del 17%. Pues hay una derivación, una desviación, perdón, del 17%. Los ingresos serán pues más o menos lo que sí. Está pasando. El gasto es mayor, pero claro, porque hay un remanente frente a ese gasto. Pero, insisto, Hay una desviación del 17%. Vale. Eso es un dato, ¿eh? No es una opinión, es un dato. Ya está. Entonces, muy bien alguna de las partidas, porque yo creo que son aportes para el pueblo, pero otras partidas pues están un poco... Y luego son presupuestos que ya que llegamos a 4 meses más tarde, tendrían que estar un poco más ajustados, porque casi todos son a cero. Quiero decir que por detrás sí que hay algún presupuesto que habéis pedido, pero están todos redondeados, demasiado redondeados, con lo cual seguramente habrá otra desviación sobre la desviación. Pero bueno. No sé. Sí. Bale, zortzigarren puntura pasako gara, EAJ PNVren mozioa metroaren 5. linea handitzeko eta Lemoa plataforma intermodal bat sortzeko. Heldu jatzue mozioa, bueno, dana ez dut irakurriko, bai, bueno, azkenengo lau puntuak irakurriko daz, Lemoako udaleko EAJ PNV udal taldearen mozioa metroaren 5. linearen luzapenerako eta Lemoa plataforma intermodal bat sortzeko. Ba, apurtxuet, mozioak esan gura duena da, horregatik guztiagatik udalbatzaren osoko bilkurari honako erabaki hauek hartzea proposatzen zaio. Lehenengoa, administrazio eskudunei eskatzea plataforma intermodal bat egin dezatela Lemoako tren geltokian. Arratiako eskualdea garraio publiko sarearekin hobeto konektatzeko. Bigarrena, Arratiatik interes zentroetarako, unibertsitatea, ospitaleak, administrazioak eta abar, mugikortasunari erantzuteko garraio zerbitzu integrala aztertzea. Erabiltzaileak Lemoako plataforma intermodalarekin konektatzeko eta trenbideko garraiorako sarbidea errazteko. Hirugarren puntuen, tren zerbitzuaren maiztasuna, 7 minututaraino handitzeko eskatzea. Herritarren mugikortasuna hobetzeko eta garraio publikoaren erabilera sustatzeko. Laugarrena, mozio honen berri ematea garraio publikoaren arloan eskumena duten erakundeei, Eusko Jaurlaritza, Bizkaiko Foru Aldundia, Eusko Trenbide Sarea eta Bizkaiko Garraio Partzuergoa barne. Beharrezkoak diren kudeaketak koordinatzeko eta proposatutako neurrien bideragarritasuna bermatzeko. Bale? Bozkatuko dugu, aldeko botoak. Bueno, guk igual, Beste bateko zuen. Bozkatu baino arinago igual konkurtzen bai, supongo que Bale, perfecto. Bale, azkenean, bueno, guk zuzenketa partzial bi proposatzen ditugu. Lehenengoa hirugarren puntua kentzea da, eta bigarrena, bueno, zenbait hobekuntza lehenengo puntua, bale? Orduan lehenengo puntua, bueno, gure proposamena izango zen hurrengoa, bale? Lemoako tren geltokia intermodala bihurtuko da eta aldi berean metroaren 5. linearen ibilbidearen amaiera izango da. Horren ondorioz, Arratiako eskualdearen eta garraio publikoaren sarearen arteko lotura hobetzeko hurrengo azpiegiturak eskatuko dira eskumena duten administrazioa. Geltokia, ibilgailuntzako aparkaleku disuasorioa, bizikletentzako aparkaleku segurua eta Bizkaibizi zerbitzuaren ainguraketa puntua. Eta Kukullaga Etxebarri geltokiraino egun dauden maiztasunak Lemoaraino luzatzea eskatzen da ere bai. 7 minutu eta erdiko lan egunetan, 10 minutu larunbatetan, eta igande eta jaiegunetan 15 minutuko asteburuko gauetan. Hori izango zen gure proposamena. Bai, nik uste dut horrek gehienak gure mozioan sartute duzela, baina, bueno, ondo dago irakitea. Mozioa bozkatuko dugu. Bale, aldezko botoak. Bale. Bederatzigarren puntua, pentsa dut apurtxo bat lotute dagoela honegaz, Arratiako Euskal Unibertsitateko ikasleen mozioa. Ez dakit, heldu jatzue mozioa, guk pentsetan dugu hori, ez dakit irakurriko duten dana, edo bakarrik bost puntuak irakurriko doazen. Ze, claro, nik pentsa dut honegaz ja lotute da zela, ez, bosgarren lineako, apurtxo lotura dekola. Bale, puntuek ipintzen dauzena da Basaburutik Bilboko intermodalera zuzenen abiatzen den autobusa hartu, 39, hogeita zazpigarren zenbakia. Baina hori da, oso importantea niri amaierakoak, ez? Hori da, Ah, bai, ze aukera bai, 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 barkatu. Bai, hurrengo aukera dire, bai, barkatu. Orduen, udaleri hurrengo hau eskatuten diogu, barkatu. Foru Aldundiari Arratiatik Leioako Unibertsitatera heltzeko zerbitzu publiko zuzen bat jartzeko eskaera egitea, hurrengo proposamena kontutan hartuta. Usansolotik hasten dan linea Arratiara luzatzea eta Arratiatik irtetzea, 26 10, linea, osea, autobusa. Autobus linea berri bat sortzea Bilbon geldialdi bat izango duena. Eta azkena, Zeanuritik irtetzen den autopistako autobusa ordu batzuetako Leioako kampusera heltzea. Bale, guk pentsetan dugu horrik datu guztiek hemen Honegaz ja lotuta dakiela. Bale. Iñigo, momentu bat, barkatu. Aurreko puntuan, egon da mozio bat eta gero zuzenketa bat. Bai. Ez zait gelditu argi, birritan bozkatu dugu mozioa? Ez, baten, parau egin dugu, lehenengo bozkatu egin dugu bat, baina paretea esan deurien. Gure duzun esan, geurea be... Zuena bozkatu behar da. Ba, guk sartu dugu mozio modure. Mozio modure. Aldaketa modure edo aldaketa Bai, mozioa aldaketa modure, baina hemen, bueno, Mozioa hori da. Bai, mozioa hauxe da. Zuek irakurri duzue hori, baina onartu dena hori da. Onartu dena. Eta geurea Argitzeko nahi dut esan, eh? Geurea Aurrera joan behar. Guk eskatu gendun astelehenean sartzeko hau be. Claro. Hau aldaketa. Hemen ulertu da onartzen dala. Onartzen dala aldaketa horrek. Eske bozketa egin dugu irakurri ondoren, baina nik uste dut bozketa zela mozio horrena. Bai, nik pentsatzen dut baietz. Hau mozioa, irakurri dugu mozioa zala. Orduan geurea be Claro, bai. Bozkatu behar da, bozkatu behar da. onartzen duzuen aldaketa horrekaz. Bale. Bestela Ba, orduan, ulertzen da onartzen duzuela. Bale, ba, bozkatuten dugu biek berriro. Lehenengo Bale. ja hori, bozkatu behar duzu hori onartzen duzuen edo ez. Bai. Bale, Bilduren mozio aldaketa bozkatutea, baiezko botoak. Ezezkoak. Bale, baia. Eta mozioa. Eta mozioa gurea. Aldeko botoak. Aurrekoa. Bai, lehenengoa gurea. Bai. Bale. Bilduren. Bai, orain ja 9. puntua, Arratiako unibertsitateko ikasleen mozioa. Bale, aldezko botoak, ezezkoak, abstentzioak. Bale, 14. puntue, Biel kontsumitzaileen bizitza elkartearen mozioa. Bai. Mikrofonoa. Bueno, zer eskatzen duten irakurriko dut, bale? COVID-19aren kudeaketaren ebaluazio publikoaren aldeko mozioa. Udalbatzari eskaera, COVID-19 pandemia eta bera kudeatzeko hartutako neurri guztien ondorengo 4 urte hauek igaro ondoren, balorazio independientea eta azterketa publiko sakon bat egiteko unea dela uste dugu. Bai horren guzti horren kudeat, bai horren guzti horren kudeaketari dagokionez, bai bere emaitzei dagokionez. Egon badaude hainbat kezka eta zalantzaren aurrean. Guztion artean eta guztion onerako gaiari buruzko eztabaida publiko batetik hasita. Adierazpen instituzional hau Osakidetzako eta Osasunbideako arduradunei bidaltzea eskatzen dizuegu, ebaluazio hori egin dezaten. Ebaluazio eskaera hori oinarritzeko, Jon Ander Etxebarria Garate jaunak, Euskadiko Biologoen Elkargoko dekano ohia, Pandemia de la COVID en Euskadi liburuan jasotako ikerlanaren erreferentzia atxikitzen dizuegu. Haren azala eta kontrazala argitaletxearen estekeekin batera doaz. Nahi duzuenak erosi dezan. Horixe dio. Bai. Bozkatu dugu mozioa. Baiezkoak, ezezkoak. Bai, 11. puntua, barkatu, kontu emateak, printzipioz, ez dut ezer. Eta 12. puntu, eskaerak eta itunak. Zozer? Publikoan zozer? Ez? Bale, eskerrik asko danari etortzea, bale? Arte. Bueno.